Eta ongi etorri, gaurkoan Usurbilgo zutegi kulturgunea. Pandemia garaian ez leku izan den kulturgintzaren gotorleku ontara, eta beste behin gatoz Usurbilgo kulturgintzarentzat eta uste orokorren Euskal Herriko kulturgintzarentzat aintzindari den lan bat aurkeztea. Eta ilusio haundila egin, beste behin. Gaurkoan gukin gazkau batetik Otzon Baranderan, digitalidadiako kidea eta gaurko lanaren ekoizle lanetan atxudanetako bat. Eta gaurko lanaren sortzaileetako bat, 17. Aidanez deituriko bilduman, Usurbilgo gauak zuri Usurbilen deituriko kontakizuna idatzi duen Itxaro Borda, eta ongito horre biloi. Plazerra gaur, espuekin hemen izatea. Kokatu behar dugu pixkat kontestu orokor baten, eta nundi datorren azaldu ez. 2008 urte bukaera alden Usurbila iristen da udalbiltzatik geuretik sortuak izeneko proiektu baten proposamena, eta egia esan ilusio handiz hartu genuen proiektu bat izan zen, ze guk ere bertan plantatzen dian lan hilduak jorratzeko helburukin gabiltza, eta uste hortzimuga berdinaren bidean borrokan gabiltzala ez, eta zein den borrokoi Euskal sortzaileentzako aterpeak sortzea, eta Euskal sorkuntzarako aterpeak sortzea gutxi diren garai hauetan. Orduan, sorkuntza egonaldi bat, nun eta Usurbilen egiteko aukera, beste Euskal Herriko hainbat lekuekin batera, eta gurera arte disiplina desberdin bat ekartzeko aukera, ez? Hor hiru aukera zeuden, literatura, ikusentzunezkoak edo antzerkia. Eta bombo hortan, ez? Bombo handi hortan, ondoan dakaten Itxaro Borda atea zitzaigun, eta gutzako iztone horia ez, ibilbideakan Euskal sortzaile bat gurean izateko aukera Usurbilen, eta gainea eta Usurbilen inguruko sorkuntza bat gauzatzen. Eta importantia baita ikuste genunez, tokian tokiko sorkuntza horiek, gero ez bakarrik sortzaileentzako ezik, eta gero ere gizartearentzako, Euskal gizartearentzako baten indarra ez. Tokian tokiko sorkuntza horiek azkenen transmisiorako tresnara izango dialako. Usurbilgo dala aurrea proiektuakin, eta ez bakarrik duala, baizik eta Usurbilen herria ez da bakarrik izan bultzatzaile, baizik eta parte hartzaile ere bai, eta hemen horietako badakau, Landa Herrieta publikoan, eta Gaitzagirre ere bai, izan dira parte hartzaile aktibo, eta hain zuzen ere, bildu montan ere behar lanak badaude. Orduan, Usurbildar bezala, arro pozik eta hoxe, eskarrik asko entortzatik, eta hitza zuena da. Bat guk edizio lana egin dugulako, liburuaren edizio lana, liburua, bi liburuki dira, Orrialdeko Puruagatik erabaki genuen editorialki, bi tomotan ateratzea, eta ikusiko dugu datozen urteetan, horrela zabalduko ditugun edo bestera batera zabalduko ditugun. 17. Aidanez izenburua jarri diogu liburuari, gogoratzen baldin baduzue, Andu Lertxundik idatzi zuen 16. Aidanez liburu bat, eta liburu horretako protagonista zuzen ere herri txiki batera doa, eta herri txiki horretan bizitako kontakizun bat. Funtsean, idazle hauek egin duten gauza berbera. 16 kontakizun dira, 16 idazle dira, belaunaldi ezberdinetako idazleak dira, ibilbide ezberdinetako idazleak dira, badira Yolanda edo Itxaro edo Edorta Jimenez bezalako idazleak 30-40 urte daramatzatenak idazten, baina baita ere daude hasi berriak, eta ez ezagunak izango direnak askorentzat. Oso ahots ezberdinak daude liburuan, oso tono ezberdinak daude liburuan, oso asmo ezberdinak daude liburuan, eta orduan iruditzen zitzaigun 16 hoien baturak 17. bat dakarrela Aidanez. Agian, hori bakoitzaren irakurketak, bakoitzak egiten duen irakurketak ekarriko dio, ondori hori edo ez. Baina iruditzen zitzaigun bai
ondo isladatzen zuela izenburuak hori, ez da? Handu lertxun diren liburura gogora ekarri eta titulu horrekin jokatzea. Ze liburu hau literatur lan bat da, ez da? Eta naiz eta udalbiltza izan sustatzailea, eta ja, automatikoki lotzen dugu udalbiltza ezaugarri komun bat, jakin batzuekin, literatur lana da, sormen lana da. Eta hori zen helburua, sormen lanak sustatzea, ez da? Orduan, batetik Euskal Herria kontatu nahi dute hauek, kontakizun hauek. Ahots anitze kontatu, batak besteari kontatu, lokaletik unibersalera kontatu, herri kontatu, tokian tokiko iragana oraina eta etorkizuna irudikatu, imaginario berri bat sortu euskaldunontzat, proiektu hau abiatu zenean, kezka handienetariko bat zen, eta uste dut gaur dela, gureak ez diren imaginarioak gailentzen ari direla gure herrian. Batez ere, digitalizazioak askartu duen prozesu erauntsi batean, belaunaldi berriak jasotzen ari diren imaginarioetatik oso gutxi dira euskalduno kontatutakoak. Nahi digute kontatu gure historia beste batzuek. Nahi digute kontatu gure historia kanpotik. Eta horrek sortzen du imaginario bat. Eta guk uste dugu, gure imaginarioa guk asmatu behar dugula. Eta guk kontatu behar dugula, euskaldunok kontatu behar diogula elkarri. Geuretik sortutako memoria eta historia. Historia gauza bada eta memoria beste bat. Memoria lotuago dago literaturara, sormenera, historia baino. Eta guri interesatzen zitzaigun, eta proiektuan horrela saltzen zen, gure herriaren historia eta memoria kontatu behar ditugula. Orduan, idazle batzuek hartu dituzte, adibidez, datu historikoak, benetako gertakizunak, eta beste batzuek erabat fikziora jo dute. Orduan, liburuan aurkituko duzuena da, kontakizun batzuk historiari egiten diotela, referentzia gehiago, eta beste batzuek fikzioa, memoriarekin lantzen dutela kontakizuna. 16 idazlek, 16 herritan bizitakotik 16 kontakizun ezberdin dira. Orduan, behintzat bada gure herriaren historia kontatzeko ahalegin kolektibo bat. Liburua, sormenetik, ezta? Idazlek etzekiten batak besteari buruz zer idatziko zuen, beste idazleek. Ez zuten partekatu. Ez zuten beraien artean hitz egin, aizu zuk zer buruz idatziko duzu. Orduan, oso ezberdinak baldin badira ere, lehen esan dudan bezala, batzuk adibidez ilustrazioa egin dutelako, komikieran, beste batzuk poesia sartu dute, beste batzuk kontakizunari irudi ere sartu diote, eta beste batzuk egin dute, hitzez, letraz. Baina, irakurtzen baldin badugu liburua, guk behintzat, edizio lanean, ari komun batzuk bai aurkitu ditugu. Entzun hauetan ageri diren herriak, eskenatoki espazialak, baino gehiago dira. Hemen ageri diren herriak, kontakizun askotan, personajea dira. Personaiak dira, herriak eurak. Herriak eurak esan nahi dugu, lekuak, espazioak, baina baita ere, zuek, jentea. Eta agertzen zarete kontakizun hauetan. Askotan errepikatzen da, kanpoan, luzaroan, bizi ostean, sorterrira itzultzen diren personajeak. Joan egin dira, arrazoi bategaitik edo beste bategaitik, baina lako batean itzuli egin dira herrira. Eta horrek aukera ematen dio idazleari narrazio bat eratzeko herriaren, historiaren eta memoriaren inguruan. Kanpotik, kanpoko begira da hori, ekartzen duenean berriro ere bere sorterrira, ez? Lehen esan duan bezala, historia eta fikzioa tartekatzen dituzte, eta historiari buruz ari garenean, ez dezagun pentsa 14. mendeko usurbili buruz hitz egiten duenik, Itxarok edo Jolandak hitz egiten duenik 17. mendeko
etxarrian aratzi buruz. Historia ari garenean ari gara ere gaur eta hemen bizitzen ari garen horri buruz. Eta hori horrela ere eraikitzen dugulako historia eta memoria, ezta? Eta kontakizun esango genuke gehienek gaur egunari buruz hitz egiten dute. Herriak dira lehen esan dudan bezala historia eta memoria osatzen dutenak, eta bai nabaritzen da idazleek beraien egonaldietan herritarrekin eduki dituzten harremanetatik hartu dutela asko kontakizunak eraikitzeko orduan. Batzuetan ageriko dira elkarrizketa eran, eta beste batzuetan ageriko dira modu deskriptibo batean. Herri honetako honekin egon nintzen, personaje fiktizio izan daiteke, baina gero badakigu batzuetan benetako izena ere erabili dutela idazle batzuek, eta deskriptiboki narratzen dute edo elkarrizketa bat. Ageri da, ez da? Gero badago besteari komun bat, eta da, ez dakite euskaldun ona dena, ez bakarrik Amasi idazle hauena, da eskutuan gordetakoak agerira ekartzeko ahaleginean ari direla personajeak. Eta hori segurazki egongo da oso lotua gure azkeneko 50-60 urteetako historiarekin. Eta nik ez ditut ikusi antzerkiak eta pelikulak, baina esango nuke hoiena ere elitzatekela arraroa izango hor ere ezaugarri hau egotea. Urteetan isildutakoa esan gabeko hoiek agertzen dira historia hauetan. Personajeek zelanbait isildutakoa kontatzeko beharra sentitzen dute. Esango genuke laburtzeko historian ez dela beti memoria gordetzen, lehen esan dugun edo gure ustez behintzat dagoen alde hori historia eta memoriaren artean, historian, zeina oso lotua dagoen gertakari frogagarrietara, beti ez da memoria gordetzen, edo ia inoiz ez da memoria gordetzen, beti ez, ia inoiz ez da memoria gordetzen. Hau da, jendeak nola bizi izan duen hori. Hemen, liburu honetan ostera bai, personaje protagonista diren herri hauetako memoriakin osatzen dira Amasei kontakizun hauen. Daniel Lausirikak, Edorta Jimenezek, Fito Rodríguezek, Garazi Albizua, Iban Garro, Itxaro Borda, Maialen Akizu, Maitane Perez, Magin, Naia Zubeldia, Nefer Olaizola, Peru Zesaban, Sarai Robles, Ugaitz Agirre Zapirain eta Jolanda Arrietak, eta asalak egin ditu Garbine Uberak. Togirik, pasek handi bada hemen izatea, eta egan nahi nuke Luken hemen baita iragan udan, 3 aste zoriontsu pasatu ditu dela Usurbilen, eta Baionara nindoalarik aste bete pasatu dut epe hortan Errobiko Festivalean, itxasun, eta handik itzuli naizelarik iduritu zitzaidan etxerat itzultzen nintzala. Eta izan da nola egan, itxaso batean itutzea eta igeri ibiltzea bezala. Eta zergatik nuen sentsazio hori, zenta iduritzen zitzaidan, hasteko Usurbilen ibili naiz askotan egonaldi hori baino lehen, eta garai ezberdinetan, 80 hamarkadan, 80 hamarean, eta ezagutu ditut hemengo kultur pertsonaia gehienak, eta batzuk argian, eta Peio Zubiria, eta horiekin ere ibiltzen nintzen garai batean. Eta beraz, iduritzen zitzaidan alde hortarik Usurbil ezagun baterat heltzen nintzala. Denbora berean, banuen beste agotz sentimendu bat ere. Banakien ezagutzen nuen herri hori ez berdin ikusiko nuela 3 astez bertan egonez. Eta gainerat behar nuen idatzi, behar nuen zerbait idatzi. Beraz, bi gauza horiek, halako giro berezi bat sortzen dute nire baitan, onarat etortzen naizenean. Eta uste dut, aldi berean ibili naizela leku ezagunetan, jende ezagunekin, eta jende ezagun horiek eta leku ezagun horiek denbora berean agas ez ezagunak zitzaizkitala. Ezpataren bi mihiekin jostatu naiz 3 aste horietan. Gero egan behar dut ere suertez santueneko etxe batean jarri nautela. Beraz,
usurbildar, hemen, auzo Elizaldean, bizi diren usurbildaren beste egunerokotasun bat nuela. Arras ezberdina. Eta horrek ere, neurri batean, eman daut talako agostasun bat. Ni agotza nintzen, kakotxen artean, eta neurri batean agotzen arterat ninduan, nire lekua hantzen. Eta hantik behar nuen ikusi usurbil. Eta usurbil, eta patak baten gainean, bere Eliza handiarekin, usurbilgo Elizaren hormak, ze horma sendoak, eta gu kantu horiek guziak buruan ukan ditugu, gazte-gaztetatik, urkoren kantuak eta hartzeren poesiak, eta behar bada gure kultur bizkarrezura osatu dute hori guziak, baina hor nintzen ni beherean ibai ertzean, eta hori guziak gainean. Eta gero, egan behar dut ere suertez, berehala saiatu naizela hiriko bizitzan sartzen. Eman dezagun lehen asteburuan berean herri kirolak baziren, eta hor nintzen, herri altxatzaleak, aizkolariak, idiprobak. Eta idiprobak enetzat gauza ikusian nuen telebistan edo ikusian nuen behin basaurin, idiprobango. Baina enuen sekulan ikusia hola hurbiletik eta etzine idiprobak, gizaprobak, hori zen, gizaprobak, idiprobak ikusian dituen, baina gizaprobak ez, lau gizon edo 6 gizon indarka ezinean, eta jende guziago txaloka pixka bat hori gertatzen da konkisen. Ikusten dira pertsonak sufritzen eta hauta bat jendea txaloka eta gu ere holagin. Eta hor ezagutu nituen Urdaiaga auzoko baserita batzu, Eider eta Ostolaza, gero, trikitzelaria. Eta horrekin ere harremandu nintzen, gero Ainoa ezagutu nuen ere santueneko, uste dut ere zinegotzea dela, Arrospide. Eta berarekin, ejantzautan, badut osabak kondatuko izkizu gauza batzu interesgarriak eta nahi baduzu arekin jarriko zaitu harremanetan. Eta beste batek ejantzautan, badakizu, aipatu nuelarik handatza nahi nuela ikusi, badakizu baditugu hemen arantzadi inguruko bi ikerlari hemen ibiltzen direnak mugarriak eta errotarriak ikertzen, hemen dira, Javi eta Joseba, txaloak berentzat. Eta horiekin ere hitzartu nintzen, eta gero nahi nuen ere, ene Oreina filma partikular horren esperientzia bizi. Nahi nuen ibili Oria ibaiaren gainean. Zenta Oria ibaia ere aspalditik badugu, eta mitologia hori Benito Lertxundik ere kantatzen du Oria kantu alako elegia bat bezala batzuetan gorri, bestetan berde, bestetan hori isurtzen ikusten zuen Oria horretan. Hor ere, jarri ninduten harremanetan Aginagako Oskar, taksilariarekin, hantxe da harentzat ere txaloak. Eta jende askorekin egon nintzen, eta gero egon nintzen ere Bazkaiten askotan Petrirenean. Eta hemen ipuin hontan kontatzen dut, nola hemengo pertsonaia batek erraiten du, badoala Petrireneat Bazkaiterat bere eguneroko amodio maitasun sentimendu dosia hartzerat. Maitatuak senditzen gira. Mundu eguneroko bizitzan ez bagira maitatuak, askida joatea Petrireneat, eta egia da, eta haientzat txaloak merezi dituzte, zen hori, eta gero karrikan kurutzatzen dituen jendeak ere baziren. Ez dakit bazakiten ez idazle residentzian zen idazlea nintzala, batzuek bazakiten zen, eta berria berehala zabaldu zen, aldizkaria esker, berehala zabaldu zen, eta batzuek bazakiten, baina segur naiz beste batzuek ezakitela, eta batzuetan galduan nintzalearik eta bidea eskatzen nuenarik, ez dakitola, dagodanik ere gestasunak ditut jendekin hitz egiteko eta jenden konfidentziak biltzeko, hainbat eta hainbat historio
bildu nituen, eta horien nola egan isla, horien itzala agertzen da ene ipuinean. Egan behar dut handatzan ibili nintzala ene aldetik, mainan Javi eta Josebarekin egin nuen ibilaldia ikaragarria izan zela. Eta nik orain mendiak, eta bereziki eman dezagun Artzamendi mendia, beste begiez ikusten dut, zenta enintzan txekulan ohartu Artzamendin ere egotarriak bazirela. Ara, Usurbileko egonaldiak ene begira da, pixka bat aldatzeko edo aberasteko balio izan dit. Horiekin ere beste liku bat ikusi nuen, beste liku pixka bat zokoratua, zeta hola. Hoita 10 bat urtez bizi izan zena, lantegi hori, eta hor zeta iruten zuten. Eta bereziki emazteak ziren hor lanean ari. Eta nire harritu nintzen, enuen sekulan pentsatuko horako egoitza bat, horako egoitza batzuetan ikusten dira horako egoitza modukoak, Amazoniako oianean edo Guianaren zokoan edo horako leku tropikaletan. Eta justuki egun hartan euria zen, eta zen, beraz, imaginazioneak eninduen usurbilen utzi eraman induen justuki gureak ez diren beste imaginario horietara. Eta hori ere sartu dut ene ipuinean, eta egia da batzuek egan dautatela lekua ezagutzen zutela, eta beste batzuek ez zutela ezagutzen leku hori usurbilen. Eta behar bada ene ipuinak gida liburu bezala funtzionatzen aldu. Gida liburu intimo. Gero, beste gauza bat, nahi nuke azpimagatu ere, horian, ibaian, bagna egin ginuen ibilaldiak, hori zoragarria izan zela. Hor ere, bat-batean, mundutik kanpo ginen, beste leku batean, ez Usurbilen, ez Orion, ez Aginagan, beste nunbait. Eta egia da, denek ikusi dugula Koldo Amaldozen Oreina filma, eta hori behar bada baldintzatzen duela leku horietaz, padura horietaz, istil horietaz dugun ikus moldea. Ena bakotxak badu bere esperientzia propioa, paisaiarekin, lekuarekin, lekuaren historioarekin, eta beraz, ez da zilegi da beste ikus molde bat ere emaitea leku horietaz. Eta gero, gelditzen zitzaidan, pixka bat, Aginagan gora ikustea Usurbil beherean, eta ikustea denbora berean itsasoa erean ara, eta ikustea Donostia hurbil, azkenean, omen 7 kilometrotan baizik ez da igeldutik. Eta berriz jaustea, nik hasieran eta Santuenetik ikusten nuela mendi bat bezala, eta azkenean gainetik jaustean, zaizar sagardotegiaren paretik eta hortik jaustean, tupina bat bezala ikusten da Elizalde. Beste ikus molde bat bada. Eta ora, ez dut denborarik ukan aspertzeko. Egun horoz zerbait ikasi dut, egun horoz norbaitekin egon naiz, eta egun horoz idatzi dut, eta kulturetxean idazten nuen, hango gela batean. Aldi berean hemengoa da, eta aldi berean ez da hemengoa. Zuk aipatu duzu Euskaldun imaginario hori behar ginuela landu. Baina iduritzen zait, hala ere, ezin dugula gurea landu, ez badugu bestenarekin aberasten edo lantzen edo kontrastatzen edo pataskan jartzen. Bereizketa egiten badugu ez dakit bide honetik goazenez. Hori beste eztabaida bada eta eniz hortan sartuko. Eta hori guzea gaiteko liburu hau, hartzen da, Usurbil da, baina denbora berean mundua da. Mundua da, idatzi dut, egan behar dut, gogoratuz 2021 berreun urte
bazirela Fyodor Dostoyevski sortu zela, ez du konparatzen ene buruari, baina nahi nion ala ere omenaldi bat egin, eta idatzi dut ere, justuki omenaldi gisa, haren ipuin baten, nola egan, sarea edo bahea erabiliz. Badu ipuin bat, San Petersburgon bi pertsonak, edo Petersburgon bi pertsonak gauak zuritzen dituzte, hainbat gau. Eta hemen, ene pertsonaiek, usurbilen, 4 gau zuritzen dituzte. Eta titulua da, gauak zuri usurbilen. Gauak zuritzea, badakizu ezer den, denek egin dugu gau zuriak, biharamonetan ez gaitu beti ongi uzten, baina idazteko eta irudimenaren kitzikatzeko ongi dira. Beraz hemen ipuin honetan, bi pertsona gurutzatzen dira, ez dakigu nuntik etortzen den agatzailea, ez dakigu nor den, ez dakigu gizona den edo emaztea den, berdin du, nagatzaile bat da. Eta etortzen zaio beste pertsonai bat, Nadia izenekoa. Nadia da izen bat egusiaga. Nahi nui hona txiki ere, ala ere egusiak kutsu hori. Egusiak literatura biziki maite du, egusiak zinema, egusiak kirola, egusiak politika ez zain beste baina. Nahi nuen atxiki, nola egan, itzalpe hori ala ere tekstuaren gainean, eta beraz 4 gau zeharkatzen dituzte, eta 4 gau horietan beti hitzorduak egiten dituzte hemen Mikel Laboa plazan, hortxe bertan, eta lehen gaua hasten da Ibon Edegeren kontzertuaren ondotik. Hor zinezten denak, noizen ustailaren osteguna zen, ustailaren amabia edo, amabia zen, bai, kontzertu hori gertatu zen, eta hortik abiatzen da. Nahi dut erakutsi ere, hemengo pertsonaia mitikoak ere sartzen ahal direla karrika izen bat edo plaza izen baten medioz. Sobera luzatu gabe ere. Lekukotasuna edo bizipena gaur atzo, eta behar da bia, irudikatzea eta idaztea. Hori zen, atxikizala ere, pertsonaia handi horiek duten aura hori, batzuetan holograma gisa ere agertzen dira, holako gauza ezinezko bat, literarioki realitatean ezin da agertu bat batean, norbait ostatutik ateratzen da eta ikusten du Josean Hartzeren holograma sartzen ditut. Eta beraz, bi pertsonaia horiek ibiltzen dira, usurbilden eremu zabal hortako leku zehatzetan. Lehen, eta sartu ditut, bi tematika, ura eta harria. Beraz, uraren inguruan hemengo errekasar ibilaldi edo pasealeku hori bada, eta bukatzen da, behar bada hementik 10 urteren buruan dena urbanizaturik ikusiko duzuen belaze edo belardi horietan, hor bada pixka bat, perspektiba bat, eta beste urarena da justoki horia ibaiarena. Gau bat, zibiltzen dira, ez dute eskubiderik, baina nara. Eta bestea da harriaren tematika. Zenta hor ikusi, aipatu dut hasieran gizaprobaren elementurik handiena da harria. Harria tiratzen dutena, eta harria hemengo plazaren gibelean hunkitzen duten hori. Beraz, harria aipatuz, sartu dut handatza mendia, eta sartu dut, biztan dena, ingemar, zuek ingemar gaiten duzu, ingemar gaiten du. Beharko nuke egan ingemar, eganen dut ingemar, urrektuko duzu. Beraz, harria eta harri hori beti landua da. Beraz, egan nahi du beti badirela jendeak, eskuak, bihotzak, gorputzak, sendimenduak, harri horren lantzeko. Harri hori landua izan da, beraz, egotarriak egiten, ere bai
ikasi baitut ere hori, Ibainetako abadiaren jabegoa zela handatzaren mendi parte bat, hor badira mugarri biziki ederrak, gidekin baizik ikusten aldez direnak, eta uste dut hor ere momentu bereziak zirela. Beraz hori harriaren inguruan, eta beste harria ingemarrekoa, hor Ainoaren osaba hori, bizi dena justuki santuenen bertan, eta hor golangile ohi asko han bizi dira oraindik, asko dira Estremaduratik etorriak, asko dira Galiziatik edo Espainia zola hortarik etorriak, langile etorriak, eta beren haurrak behar badazoekin ibili dira eskolan, eta ikasi dute hori guzia nahi nuen erakutsi ipuin honetan. Sartu dantzan Usurbil. Usurbil bere auzoak, bere iragana, ene ikus molde subjektibotik, eniz historia egile bat, eniz kazetari bat. Nik historiak asmatzen ditut, eta pertsonaien arteko harreman horiek biziarazten ditut, eta hori sartzea, hori guzia sartzea, dantzan. Eta beti danik entzun dut, onarat, etorri naizen lehen egunetik haste, Usurbil, ibaiari bizkar bizi da. Gana idu, ibaiara ino bai, mena gero, ganako no man's land, edo no woman's land bat bezala eratzen dela. Eta ipuinotan, honetan alderantziz da. Narratzaileak eta hemen kontatzen den ipuina, behar bada neurri batean, eta animozitaterik gabe, Usurbili bizkar bizi da ipuina. Eta lekuak ere ezagutuko dituzue, eta espero dut gozatuko duzuela irakurtzen, eta nik bihotz-bihotzez eskerrak eman behar dizkizuet, eta udalbiltzari ere, eta hemengo herriko etxeari ere bai. Mire esker.